Kaixo, kaixo, zer moduz, ongi egotea espero dut. Gaurkoan zer ikusiko dugu? Gaurkoan GeoGebraren inguruan hitz egingo dugu. GeoGebra klasika hain zuzen ere. Hau erabili dezakegu baita bai online edo baita aplikazio baten bitartez, nik adibidez hemen nire tabletean aplikazioaren bitartez daukat eta Chromebooketan ere deskargatu daiteke. Beraz, zer jakin behar dugu honi buruz? Honi buruz jakin behar duguna da daukala zer? Atal bat geometrikoa. Eskuinean orain hemen kuadrikula batekin eta ardatz batekin ikusten duzuen ataltxo hori. Badago beste atal algebraiko bat. Hemen berdez adierazten ari naizen hau. Eta hemen idatzi alizateko, hemen daukagu teklatu antzeko bat, aukera ezberdinak ematen dituena, gure adierazpen algebraikoak adierazi alizateko. Guretzat garrantzitsua ere zer izango da? Hemen goian topatzen dugun menua. Menu hau dago ikusten ez dute hor denak direla laukitxoak eta lehenengoa dagoela urdinez jarrita. Printzipioz menuaren gainean klikatzen dugunean, laukitxo aukeratuta dagoen laukitxoa egongo da urdinez. Mesede saiatu zaitezte gauza bat egitea erabakitzen duzuenean, orduan aukeratu zein egin nahi duzuen, baina bestela beti gezitxoarekin. Bestela hor alderdi geometrikoan agertuko zaizkizue izugarrizko saltxak. Bale, zer dago hemen edo zer jakin behar duzuen menuaren inguruan? Lehenengo honek, gero ikusiko dugu eta saltxeatuko dugu pixka bat, baina printzipioz, gezia erabiliko dugu batez ere mugitzeko. Bale, honek ematen digu aukera mugitzeko. Bigarren honen bitartez, zer egingo ditugu? Puntuak. Emango digu aukera, puntuak marrazteko. Hirugarren, laukitxo honen bitartez, zer egingo ditugu? Zuzenak. Baina, zuzenak irudikatzeko, zer beharko ditugu? Bi puntu. Gero, interesgarria eta erabilgarri, guretzat izango da poligonoen eraketa. Poligonoak eratzeko beharko ditugu erpinetan dauden puntuak. Beraz, aurrena puntuak definituko ditugu eta gero poligonoa sortuko dugu. Eta azkenik, guretzat interesgarria ere oraintxe bertan, izango da zirkunferentziaren eraketa. Hau, eratzeko bi aukera aukiko ditugu. Edo zentrua eta puntu bat jarrita, edo zentrua eta erradioa adierazita. Beraz, goazen saltxeatzea pixka bat GeoGebran ea ongi ulertu ditugun gauzak eta pixka bat martxan ikusteko. Beraz, GeoGebrara. Hau ezabatuko dut eta hau baita ere. Bale, GeoGebra topatuko dugu horrela. Orduan, printzipioz gu gezitxoan jartzen bagara, ikusten duzue hor daukazuela mueve. Zesan nahi du horrek? Aukera daukazuela ardatzak nahi dezuten bezala mugitzeko eta nahi duzuen lekuan, edo ongi etortzen zaizuen lekuan jartzeko. Baita ere aukera ematen du handitzeko edo txikiagotzeko. Bale? Bale, guazen bigarrengo kutxatillara. Puntuak. Aukeratu behar dugu lehenengo hilara. Punto jartzen duen hori. Puntuak marrazteko bi aukera dauzkagu. Egin dezakeguna da ardatz kartesiarrean puntu bat kokatu eta berak emango digu algebraikoki nola adierazten den. Hori zer da? A izango da 6 puntua. Orain demagun nik nahi dudala sartu 2,5 3,7 puntua. Bale, bajarriko nuke 2,5 3,7 3,7 puntua. Eta berak kokatzen dit. Beraz, badauzkagu bi aukera hoiek. Alde batetik guk ardatzean klikatuz puntua lortzea eta bestetik alde algebraikoan adieraztea. Ze askotan, dependeta zenbat hamartarrekin edo nola adierazi behar ditugun puntuak, egia da behar degula adierazpen hori, ez? Goazen orain ikustera zuzenak. Hirugarrena demagunik zuzen bat egin nahi dudala. Zuzena, segmentua, hemen dauzkazute aukera, baina guretzat oraingoz zuzena. Beraz, emango nioke zuzenari, eta zuzena egiteko 2 puntu behar ditudanez, aukeratzen dut lehenengo puntua dela B, eta bigarrena dela A. Eta ja hor sortu dit zuzena.
Hemen ezkerraldean A eta beren azpian ikusten dugu rekta BA eta hor agertzen zaigun hori da zuzen honen adierazpen algebraikoa. Printzipioz guretzat orain berdin zaigu, baina bueno, hor daukagu aukera hori. Demagun orain poligono bat eratu nahi dudala. Eta nik triangelu bat eratu nahi dudala. Baina triangelua eratzeko zer behar ditut? 3 puntu. Beraz, 3. puntua jarriko dut. Adibidez, hementxe, C. Eta orain esango diot. Begira, eratu mesedez, hemen badago, klikatzen balin baduzu, badaukazute aukera, ez ikusteko horregon arren, bai? Beraz, kenduko dut errexago ikusteko guk gure triangelua. Orain esango diot, begira, nahi deteratu poligono bat. Vale? Eta poligono horren erpinak izango dira, begira, izango da A, izango da B, izango da C, eta itxi behar dut, eta berriro A. Eta horrela lortu dut triangelua. Vale? Ezkerraldean berriro ere daukagu triangelu horren informazio algebraikoa. Bai? Kentzen dut triangelua. Beste zer, zirkunferentzia bat. Itxoin, hau, kendu, utziko dut horrela bai. Zirkunferentzia. Zirkunferentzian erabiliko ditugunak izango dira baita lehenengoa eta baita bigarrena ere. Lehenengoaren kasuan klik egiten balin badut, zer eukiko dut, esango diot begira nahi dut zentrua egotea ben, eta pasako da A puntutik. Vale, sortu dit zirkunferentzia bat. Edo zer egin dezaket baita ere orain ikusi aldatu dut eta nik horrela mugitu dezaket nahi dudan lekura. Eta esan dezaket begira nahi dut bat, zentrua daukana zen, eta erradioa idatziko diot. Erradioa daukana 5. Eta orain, okei emanda, hor lortuko nuke bigarren aukera. Vale? Argi? Bueno, animo honekin eta itxoin, ez. Azalduko izkizuet ere pixka bat, nola jarri polita eta nola aldatu koloreak eta gauzak, bale? Koloreak eta gauzak aldatzeko bide ditugu. Alde algebraikoan 3 puntutxo hauetan eman eta propietatei ematen badiegu, hemen ikusten dugu ze kolore jarri nola nahi dugun ateratzea puntua, nahi dugun puntu bat, nahi dugun isa bat izatea, bai, ikusten duzuen nola aldatzen ari den be, nahi dudan izatea puntu handiagoa, edo txikiagoa, bai? Eta beste aukera bat zer da, hemen agertzen zaizkigun hauek. Nik egin dezaket, nik jar naiteke nire zirkuluaren gainean, eta hor ere aldatu ditzaket gauzak. Eta hemen goian eskuinean, badauzkat aukerak kuadrikulak eta gauzak aldatzeko. Adibidez, kuadrikulari gabe, kuadrikularrunta, ardatzetan ere jarri ditzaket edo kendu, erabaki dezakegu pixka bat horrela. Vale? Orain tokatzen zaizue zuei, saltxeatu pixka bat eta hurrengo bideoan azalduko izkizuet gauza gehiago. Baina gogoratu, batez ere aldatuko ditugu, aldatu ditzakegu kolorea, estiloa, adibidez, begira jarriko du zuzena. Aldatu dezakegu izena, izan beharrean F, ni jar dezaket, izena nahi dudala izatea, ni zer dakit, Amaia. Eta orduan, okei ematen dio danean, itxoin. Hemen jarriko diot Amaia. Eta gero esan behar diot, nahi dudala Amaia agertzea. Eta ikusten duzu hor, zuzen honi jarri dio Amaia izena. Bale? Beraz, printzipioz, jolastuko duguna da izenarekin, gero estiloarekin, nolakoa nahi dugun izatea gure zuzena, eta koloreekin. Begira, beltza izan beharrean, nahi dut Amaia izatea morea. Bale? Hoiek izango dira aldatuko ditugun gauzak. Bale? Eskerrik asko, saltxeatu eta hurrengo bideoan gehiago. Gero arte!